Iker Elosegi deitzen naiz, Euskal Herriko Laborantza Ganbaran lan egiten dut eta horko elkarte hortako koordinatzaile naiz. Elkarte hori sortu da duela kasik 9 urte bai, eta sortzen da Ipar Euskal Herrian herrikoia deitzen den laborantzaren garatzeko. Aski historia luzea du elkarte honen sortzeak, gutienez hiru hamarkada, nun duela 30 urte baino gehiago, Ipar Euskal Herriko laborariak kontsideratzen dute falta zaizkiela haien garapenerako, haien laborantza herrikoi horren garapenerako tresnak. Eta hori bilakatzen da nunbait Ipar Euskal Herrian laborarien artean, baina baita ere jendartearen dako, remendikazioa bat bezala. Nahi dugu Ipar Euskal Herrian laborantza kudeatuko duen tresna egitura bat ofiziala ahalaz. Eta borroka horren luze horren ondorioetarik bat izan da 2004ean ELB sindikatak, beraz Ipar Euskal Herrian gehiengoa duen sindikatak, podereari, Parisi, ministeritzari, erraiten dako, behar dugu tresna bat hemen, Ipar Euskal Herriko gauzak, aferak kudeatzeko, ez dauzute egiten, guk eginen dugu. Hara, Pariseren erantzuna da eza, Ursaian bezala, hemen go gauzain nintzen dako, eta orduan sortzen da Euskal Herriko laborantzak amara. Elkarte bat da, eta segidan hasten gira lanean hor etxaldetan laguntzen aholkularitza edo antolaketa mailean laborariak. Inala laborari gehien bizit diten egin ofizioaz Ipar Euskal Herrian, eta laborantza mailean diren erronkeri eta erantzunak ekarri naiz. Lehen nion bezala 30 urtez galdatua izan da, nunbait, edo konbentzitzen dira jendeak, laborariak, gero eta gehiago behar dela egiazko tresna bat lekuan, lekuko ezagupena duena, baldintzak ezagutzen dituena eta ahalak ezagutzen dituenak, gauzak zentzu hobe batera joaiteko. Nunbait bada etxipen bat bezala, ofiziala den laborantza ganbara, departamentu mailakoa, pauen dena, nunbait karikatura bat eginez harto egile handiek kudeatzen dutena, ez dira bat ere egin problemak guk hemen Ipar Euskal Herrian ditugunak. Egin dira, restrukturazioari buruzko eta hildo batean, gero eta etxalde handiagoak, kompetitiboagoak eta abar, eta nunbait hori logika hori buruaino ere emanez, ez dira horreindiko hartuak, baina noiz baitu hartuko dira, paretan puntan ofensibio bat eroriko direla. Beraz, pixkat hori aspaldi bada hemen kontzientzia ez dela posible, sistema liberal batean jendea untsa bizitzea laborantzaz, ez dela hori gainera jendartea galdatzen duena. Laborantza mota horrek bai ditu desmasia anitz egiten, bai inguru menan, bai sozialki ere bai, eta beste modelo bat behar dela. Eta beraz, hori dena gogoetatzen da, mamitzen da, denbora maiten da, jendea pazientzia handiko da hemen, eta momentu batez deliberatzen dudarik oai aski, aski indar metatzen da, nubait, oai aski behar dugu aintzina jo, bideak atxemaiten dira aintzina jotzeko. 15 bat langile gira, laborantza ganbaran, momentuan, eta nunbait etxalde bat hunkitzen dituen gai ainitzetan laguntzen ditugu laborariak. Izan da dien arlo juridikoan, laborari batek badu arazo bat lur jabe batekin, juridikoki laguntza bat behar du, hortan laguntzen dugu. Baina baita ere nahi duten sistema aldatu, ni sartuan eiz harto ureztatu sistema batean ez dut beste egiten, eta nahi dut ateratu hortik, beraz nola egin dezaket, ze rotazione maiten aldut pikoan, ze materialarekin, nola lan egin dezaket, eta eieki lan ditugu gauza horiek lan zen. Eman dezagun baita ere beste bi etxenpro maiteko, instalazioari buruz, instalatu nahi duten jendeekin, gazte edo ezan gazte, egin proiektua lan zen dugu, pixka bat laborantzak ukitzen dituen arlo guziak ez da baita hartuz, berekin. Eta berrekitan parte hartu dugu, parte handi bat hartu dugu, lekuko ogia, herriko ogia ditzen da, hori filiera berri hori nun baitikoan emanez, eta baita ere, haragiaren gaian ere bai lan sail hori ere emanez. Beraz, saila hainitz bat dira, horiek dira etxenpru bezala, egiten ditugunen etxenpruak.